Azkeneko hamarkada honetan, urnietan, hiru emankizun handi edo potente antolatu direla, bai Marizulo 1949 eta 1996 izenen dio ikuskizunak, eta bertan herriko historiaren pasarte nagusiak antzestu, dantzatu eta musikalizatu egin dira. Hortan nolabait ere, herriaren ondarea osatzeko eta berazteko baliogarri zaitzaizkigun hiru ikuskizun sortu dituzte, eta sortze horretan herriko eragile talde batek izan du ardura nagusia. Herriko eragile horien arteko bat Antxon bera da, eta horregatik berak horretaz hitz egingo digu. Orduan, eragile talde honek aprobetxatuz edo baliatuz aurreko urtean, aurreko uztailean, Urnietak 200 urte hurrena ospatzen zuela, 200 urte betetzen zituela, egin zigun gonbitea esanez, hiru ikuskizun, hiru emankizun handi horietan jorratutako hainbat pasarterekin, hainbat historiekin, kakotxen arteko 200 historio izeneko ikuskizuna prestatu nahi zutela. Historia hitz egiten ari garenez, historia zabaltzen da modu askotara, herri askotan liburuak daude, ez? Eta guk genukan altxor bat, leku askotan ez dagoena, eta da, hiru emankizun horietan gaia herriko historia zela. Herri gutxitan dago hori, ez da? Eta orduan pentsatu genuen, zergetikan ezin dugu orain antzerkia prestatzen hasi, baina material asko daukagu. Eta orduan pentsatu genuen, guazen azterketa bat egitera eta guazen isladatzera hor dauzkagun imaginak aprobetxatuz, Urnietako historia eta horrela egin dugu. Egin dugu emankizun bat, hasten dena 20. mendean, 6 bideo zati ikusiko ditu jendeak, 2-3 minutukoak, nun isladatzen den, garai hori ez da, bat 20. mendean, azkeneko 1970 inguru izango litzateke, gero beste garai bat oso garrantzitsua inmigrazioa da Urnietan, herria aldatu zen guztiz hor, gero, nola ez, 26ko gerra, horrek eragina ez Urnietan leku guztietan izan zuen, hori da beste garai bat, Urnietak asko jakingo ez duten zerbait, eta da, formula bateko karrerak Urnietarena pasatzen zirela, ez da, pasarteko zirkuituan, eta Urnieta izan zala, Espainia mailan, erdi